Asteragoaz. Arratsaldeon eta ongi etorri Erdiaro Euskaraz hitzaldi sortara. Maiz unibertsitatean egiten diren ikerketak ez dira zirkuitu akademikoetatik ateratzen. Eta sortzen diren ezagutza berri hoiek talde txiki baten baitan geratzen dira besterik ez, gizarte osora edatu gabe. Kontuan hartuta gure Euskal Herriko Unibertsitatearen goiburua eman eta zabaltzazu dela, zentzu handia dauka mundu akademikoan egiten diren ikerketak gizartera zabaldu nahi izatea. Eta ez da nahi bat, behar bat baizik, ezagutza publikoa baita. Sede horrekin ekimen hau jaio zen. Behintzat gure Erdiaroko historiaren esparruan, abian dauden edo jada egin diren ikerketak Euskal gizartera zabaltzea da gure asmoa. Geroz eta globalizatua den mundu akademiko batean, zientziaren zuhaitzak ematen dituen fruituak zabaltze aldera. Horretarako, divulgazioan askotan alde batera uzten den hizkuntza, euskara alegia, erabiltzea aproposa dela iruditu zaigu. Hitzaldi sorta honetan parte hartuko duen ikerlari bakoitzak, ikertzen ari den gaiari buruzko hitzaldia eskainiko du. Guztira 10 hitzaldi izango dira, hilean behin izango direnak, EHUko Gasteizko Letren Fakultateko gradu aretoan. Irailean hasi eta ekainera bitarte, kurtso osoan zehar. Beti asteazken batean eta beti arratsaldeko 6etan. Informazio gehiago sarreran dagoen kartelean edo interneten eskuragai dagoen programan aurkitu dezakezue. Eta guztietan sarrera libre izango da. Beno, zintut aurkezpen txiki hau bukatu eskerrak eman gabe, eta zentzu horretan eskerrak eman nahi dizkiet hitzaldi hauek ospatzea posible egin duten guztiei. Eskerrak eman nahiko nizkieke hizlari guztiei, ekimen honetan parte hartzea onartu izanagatik, horiek gabe ez baitzen posible izango, programan parte hartuko dugun hizlari guztiak, gizarteak, prozesuak, kulturak, 8. mendetik 18. mendera, ikerketa taldearen ikertzaileak gara. Eta ikerketa taldea osatzen duten eta zuzentzen dutenei eskerrak eman nahi dizkiet jasotako babesarengatik. Bestalde, Jon Peña lankideari hainkartel polita diseinatzearren eskerrak eman nahi dizkiot baita. Eta bukatzeko noski gaurko gunean, EHUko Letren Fakultatera gerturatu zareten guztioi eta edo torri zareten guztioi, eskerrik asko baita. Beno, gaurko hitzaldia aurkezte aldera, gaur gurean Eneko Tuduri daukagu, bera baita hitzaldi eta bera da hitzaldi hauei hasiera emango diona. Eneko Tudurik 2 master egin ditu, bata Europa y el Mundo Atlantiko, MNH1 eta bestea Museologia master bat, eta Erdiaroko artearen historian doktorea da. Bere tesia Estatu Batuetan defendatu zuelarik Nevadako unibertsitatea aurtengo apirilean, uste dut? Apirilean. Bere tesiaren izenburua hurrengoa izan zen, Painting Heaven and Hell in the Wake of Plague, a contribution to the study of parish churches, wall paintings in the Kingdom of Navarre between 1348 and 1387. Hau da, 14. mendeko Nafarroan egin ziren hormetako margolanak izan ditu ikergai. Horren inguruko hainbat hitzaldi eta eman ditu eta ikerketa batzuk argitaratu ditu baita, aldizkari akademikoetan, baina horretaz gain liburu bat argitaratu zuen 2017an, Pinturas murales góticas de San Salvador de Galipenzo, eta gaur bere tesiaren bertsio laburtu bat aurkeztuko digu, bere aurkikuntzarik eta ondoriorik nabarmenak plazaratuz. Beraz, Eneko, nahi duzunean, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko ekaitz, entzuten hau zue, oso ondo, vale. Bueno, hori, mila esker ekaitz, lehenengo, gonbidatzeagatik eta aukera emateagatik tesiaren emaitzak plazaratzeko eta batez ere euskeraz baita, ilusio handia egiten dit hori euskeraz izatea, konferentzia hau, zeratik pentsatzen dut, gure hizkuntzan hori ekimen zientifiko gehiago igual gure arlokoak egin behar ditugula, ez? Bueno, eta horren arira, hasiko dut presentazioa pixkat barkamen askatzen zeratikan. Irudi batzuk ingelesez daude guaindikan. Ez dut denborarik izan, adibidez mapa batzuk itzultzeko guztira, eta tabla batzuk guaindikan gaztelaniaz daude. Orduan,
presentazio guztia ez dago euskeraz izan beharko zen bezala. Bueno, eta hortaz aparte, aurkezpen honetan nire ikerketaren edukiak laburtuko ditut, Ekaitzek esan duen bezala, sintetikoki eta formatu divulgatzaile batean. Narratiban zentratuko naiz. Tesiaren narratiba arin bat egitean. Horrela alde batera utziko ditut arazo metodologiko sakonak eta historiografia. Beste hitzaldi baterako agian. Aurkezpenean zentratuko naiz galdera simple bakar bat erantzuten. Zergatik daude Nafarroan hainbeste 14. mendeko horma margo. Mende honen bigarren erdialde hau konsideratzen baldin bada katastrofikoa, pandemiaz, gerratez eta krisis ekonomikoz josita zegoelako. Bueno, galdera hau erantzuteko, hemen daude mapa bat Nafarroako horma margo ezberdinekin, erdiaroko guztiak, estilo ezberdinetan klasifikatuak. Ikusten dezute gehienak daudela Zangotzako Olite eta Iruñerrian, Oliteko merindadean eta Zangotzeko merindadean, eta Iruñerri horretan, Ultrapuerto Zen edo Lizarran edo Tuteran, ez dira geratu horma margorik, edo oso gutxi. Bueno, esaten nun bezala, galdera hau erantzuteko dokumentazio historikoa, heraldika, errestaurazio txostenak, eta nola ez ikonografia eta estiloa erabiliko ditugu. Ni hasi nintzen tesia aztertzen 13 eta 14. mendeko Nafarroko horma margo guztiak, baina tesian zehazki landu ditut Artanaz, Azantza eta Aristaineko horma margoak. Denak 14. mendeko bigarren erdialdean eta basa elizetan edo eliz herrikoietan edo parrokietan, landa eremuko eliz parrokialetan kokatuak. Bueno, goazen zuzenean mamira. Nafarra erreinuaren mugak 14. mendean gaur egungo mugatatik ezberdinak izango dira. Sonsierra Navarra kontuan hartu behar da, baita Nabaxi Nafarra, gehitu behar dira, eta egungo Nafarroako mapara gehitu behar ditugu, 5 urte lagur batzutan, Merindade Alaba eta Merindade San Sebastian sortu zienak. Baita, Iruñako Elizbarrutian, kontuan hartu behar ditugu, hemen ikusten dituzuen mugak, eta hemen barruan sartzen dira Aragoieko 5 villas deitzen deritzon zonaldea, eta hor ditugu adibidez Sos del Rei Katolikoko horma margo oso potenteak eta influentzia izan zituztenak Nafarroan, eta aldi berean Arabako Lautadan, dakizuten bezala, Gazeoko horma margoa gotiko linearrak ditugu. Ikusiko dugun bezala, muga hauek influentzia izango dute Nafarro barruan egiten zen artearekin. Bueno, 14. Mende lehen erdialdea, bakea, estabilidade ekonomikoa eta populazio igoera nabarmena aurkitzen dugu gutxi gora bera, oso simplifikatuta, mendebaldeko Europan zehar. Kulturalki eta artistikoki, arte monumentalaren loraldi bat da, igual, hemen hobeto, eta Nafarroko erreinua Europako arte abanguardian jartzen da. Iruñako katedralen klaustroak honen eredu dira. Alderantziz, bigarren erdialdea oso ilun agertzen zaigu. Nafarrek la Gran Mortanda deitu zutena iritsi zen. Lehenengo gose, eta gero izurrite beltza kombinatuak, 47an eta 48an, garaitz latz bat ireki zuten. Nafar artxibo aberatsak kontserbatu dituzte errolda ugari eta populazio datu zehatzak jakin ditzakegu. Hemen zenbaki apokaliptiko batzuk, Peio Monteano kalkulatu zuen,
berrogeita etxeena edo zuena, fuegos deitzen dena, jeitsiera bat, 43, eta, bueno, Kastaneta Iruñezek populazioaren 35%. Jeitsiera 1350. Artaxorako hor ikusten dezute Artaxonako eredua, oso beldurgarria da, eta gero Izurrite Beltza itzuli zen, ez? 10 urtiro berriro daukagu beste pandemia bat, ez? Izurrite Beltzarena. Adibidez, urrengoa ezain latza, baina hala ere oso potentea, 62koa. Biztanlearen 20%. Horrela, Nafarroak ez zuen 14. Mendeko lehen erdialde horretako populazioa berreskuratu 19. Mendera arte. Justo Yersina Pestisen izurritea bukatu zenean. Bueno, eta literaturan ditugu adibidez, erreferentzia asko, adibidez Moixoten eta Boccaccioren hemen pasarteak ekarri ditut. Zerbait txunditzen duena, ez daudela Nafar erreferentzia literariorik, gran mortandade honi buruz. Konparatuta adibidez Boccaccio eta Moixoten pasarte hori buruz. Baina badirudi badaudela horma margotan garaiko errepresentazioak. Ezin dugu jakin zehazki, Uxueko 3 biziak eta Ekaileko 3 bildakoak izurritaengatik margotu zirela, ala ez. Baina, estilistikoki bai garai 2 hamarkada hauetan, 40ean edo 50ean, zehazki jarri dute data. Orduan, 1948ko izurritaren ondorioz margotu ziren margo hauek, ezin dugu jakin. Baina horrelako pandemia batekin izan egon behar zen eragin psikologiko oso sakon bat, eguneko biztanlerian. Konparatuz adibidez gaur egunko COVID-aren izan dugun talka psikologikoarekin. Justo garai horretan agertzen dira Eliz herrikoietan San Cristobalen lehenengo margoak Nafarroan. Eta San Cristobal zen bat-bateko heriotzaren aurkako zaindu bat babesten zuena, ez? Izurrite Beltzaren lehen talka, bat-bateko heriotzaren aurka babesle bat. Kontekstu historiko honetan, iristen da Carlos Bigarrena tronora. Frantziako erregeko familiakoa, Normandiatek etorria, eta Carlos Bigarrenak el malo, deritzen zaio gaztelaniaz, o le mauvais frantsesez, eta, historiografia frantsesa eta espainiarrean fama oso txarra dauka, errege maltzur bat bezala, ez? Eta hori, nire ustez, gaur egungo historiografian, inkluso, isladatzen da. Konzepzio txar bat dago erregaldi honi buruz, ez? Eta dudari gabe, Nafarroa berak konfliktu ugarietan sartu zen, Nafar txanbona sakon debaluatu zuen, eta, baita, jarraitu zuen impostuak igotzen areta gehiago, karga fiskal oso indartsu bat jarri zion Nafarrei, baina aldi berean, Nafar estatuko administrazioa eta Nafar estatua sakonean indartu zuen. Adibidez, Kontoseko kamara indartzen lekuko nobleziaren igoera bultzatzen. Erregaldi honetan, Nafar administrazioa noblezia guztiz lokala bilakatzen da, edo iaia guztiz lokala. 14. mendearen lehenengo erdialdean, frantses administratore eta atzerritar asko zeuden, ez? Batez ere kapetoen erregealdian, frantses erregeen erregealdian, etorri zirenak Nafarrora administratzea. Eta kasu honetan, gero jarriko ditut eredu oso ikusgarri batzuk, ez? Nafarroatik landa eremutik datozten jauntxo batzuk nola zenbat podere lortzen duten urte hauetan. Hau da, landa eremutik etorritako noblezia edo jauntxo batzuk, igual euskeraz esan da, ez? Ez noblezia, lehenengo mailako noblezia, baina, hidalgia esaten dena. Aldi berean, eskutu heraldikoak agertzen dira Eliz herrikoietan. Eskutu heraldiko sinpleak,
bueno, moindikan garai honetakoak, eta garai honetan jartzen da moda, ez? Lehen bai egia da zigiluetan asko ditugula, eskudo heraldikoak, baina arte monumentalean ez zien oso ohikoa, olako eskutuak ikustea, eta batez ere ez noblezia txikikoak. Orduan moda bat, logikoki da moda bat etortzen dena geratzeko, ja, finkatzeko. Bueno, beste eredu batzuk, ez? Grezen, Uxuen, ez? Armarriak ditugu, hor, Grezen Uxuen eta Sánchez de Asiainen, ez? Ilobia, Iruñako klaustroetan. Orduan, hau da, beste kontekstu arkitektoniko pixka eta azaltzeko, elizbarrutiak eta erreinuak ez dituzte herri eliz hauek, eliz parrokial hauek edo basaliza hauek artistikoki babesten. Konsejuak eta jabe pribatuak eraikitzen dituzte, badirudi horrela izan zela, eta hauen dokumentazioa ez zaigu iritsi. Trentor arte ez daukagu dokumentaziorik eliz herrikoie hauetan, ez? Iruñako klaustroko katedraleko obrak, baina aldi berean, justu 15. mendean, Iruñako klaustroko katedraleko obrak bukatzen dira, eta 94 arte ez dira Eliz katedraleko obra monumentalak hasten. Orduan, bai egia da, garai honetan, Carlos Bigarrenaren erregealdian, ez daudela obra monumentalik, eta horregatikan artistikoki pentsatu da Carlos Bigarrenaren erregealdia zegon sartuta ez dakitzen bat gerretan, eta bere prioridadea bai dirudi adibidez, arkitektonikoki Nafarroako gazteluko, mugako gazteluak egunean jartzen ez, gerra ezberdinak Nafarroa babesteko, eta beste enpresetan dago sartuta, enpresa batez ere militarrak. Orduan, obra monumentalak guztiz etetzen dira. Eta aldiz, bere gurasoen garaian, katedra daukagu, eta bere semearen garaian, Carlos Hirugarrena, el noble famatu horretan, Oliteko jauregia irekiko da, Tafaiakoa, eta Iruñako Eliz katedrala. Orduan, ezberdintasun handia dago, ez? Derrepente hoi Carlos Bigarrenaren erregaldian ez daukagu obra monumentalik. Horregatikan gauza da, elizbarrutiak eta erregeak ez badituzte babesten margolaritza eta eliz parrokial hauek, eliz herrikoi hauek, zeinek babestuko zuen, gehatzen zaizkigunak dira hoi, hemen erakusi ditudan noblezia hau. Guain pasako gera Nafarroako horma margoak aztertzera. Erdiaroko Nafar erreinuko margolari garrantzitsuena Jon Oliver da. Ingalaterratik datorren gotiko linearra ekartzen du, eta guztiz ja finkatzen du Iruñean eta Nafarroan. Hau da, artistikoki, gotiko garaian guztiz murgilduta gaude. Eta Oliver, Lakarra Dukaiek adituak, kalifikatu du Mendebaldeko Europako margolari onenetariko baten artean, garai hortakoa. Horrela, 14. lehen erdialdean, urrezko garai bat da Nafarroako margolaritzan, horma margolaritzan. Oida, eta Lakarra Dukaiek esan zuen bezala, Oliver Iruñako bizilaguna da, zeratik pentsatzen zen margolari ingelesa edo atzerritik edo frantsesa zela, eta dokumentuak daude babesteko esaten dutenak Oliver Iruñen bizi zela. Oliverrez aparte, orain aztertu dizagun Jon Oliverren jarraitzaileak, adibidez Iruñako Roke, eta Carlos Martínez Alaba historiadoreak kalifikatu duna Iruñako eskola bezala. Dira jarraitzaileak, Iruñan lan egiten duten jarraitzaileak Oliverren jarraitzen. Eta baita Roke Iruñako bizilaguna daukagu.
Eta adibidez, Artaxoako margoak egiten ditu. Bien, Martínez Alabaren kategorizazio estilistikoa jarraitzen, Oliverren eta Iruñako eskolaren estiloa Nafarroako landa eremuan difunditzen da, baztertzen da. Baina hauek teknikoki eta estilistikoki kalitate gutxiagoko margoak dira, beti konparatzen katedralarekin eta oliteko margoerekin, hau da, zentro artistiko garrantzitsueko margoekin. Adibidez, hemen ditugu oliteko eredu oso interesgarria, oliteko Santa Brigidako basaeliza. Bi estiloetako margoak aurkitzen ditugu, paleta kromatiko berdinarekin, eta dirudienez, hau nire hipotesia da, garai berdinean margotuak. Bi margolari momentu berdinean margotzen, margo berdinekin, albo-zalbo, baina estilo guztiz ezberdinekin. Bat kalifikatu dezakeguna goikoa erromaniko gisa, iaia erromaniko estiloa, ez da garai erromanikoa, baina guztiz estilo erromaniko baten barrun dago, eta bestea gotiko linear, Europa iparraldetik datorren gotiko linear estilo batekin, ez? Albo-zalbo. Areta gehiago, oliteko gotiko italiar margoak, hemen ditugunak, San Pedro Elizakoak, 1340 eta 1360ko hamarkaden tartean jarri dituzte datak, eta ordun data hau ondo baldin bazegon garai berdinekoak izango ziren. Hau da, ja perspektiba ikusten dezute hemen arkitektura honetan, dorre honetan, ja perspektiba linear pixkatxoa dago, son perspektiba naif bat, bi margo hauek oliteko, herriberiko margo astotxo hau egin zen aldi justo berean, ez? Garai berean egin ziren. Eta horrek erakusten digu ze margolari ezberdinak zeuden momentu honetan Nafarroan, ez? Osea, arte abanguardiako artea egiten zen momentu hortan, eta aldi berean arte historiako ikuspuntu batetik oso erretardatarioa, esango zen bezala, ez? Bueno, hemen nire ustez aurkitzen ditugu arte historiaren metodologia arazo batzuk. Estiloaren bidez aztertzen baldin bada artea, ez? Margolaritza kasu honetan. Honi buruz bi aipu ingeles ekarri ditut. Lehenengoa, margo eliz erdiaroko artean, eliz herrikoietan eta landa eremuko elizetan egiten den artea, beti kontsideratu izan da bigarren mailako arte bat. Kopiatzen duna, katedraletan edo monasteriotan edo zentro importantetan egiten den artea bezala. Orduan, bigarren mailako arte bat kontsideratzen da. Eta askotan honek influentzia izaten du, eta eliz herrikoietan egiten diran artea ez da ikertzen, zuzenean. Ez da interesatzen. Eta bigarren aipua da nola batez ere erdiaroko bukaeran margolaritza ez bada sartzen linea evolutibo baten non naturalismorantz jun behar dan margolaritza eta, zehazki margolaritza, bai. Linea progresibo batean naturalismorantz, errenazimenduko naturalismo baterantz ez baldin badoa, oso inkomodoa da sartzea arte historiaren diskurtso evoluzionista horretan, eta baita ez da ulertzen edo ez da aztertzen. Baztertzen da, ikerketatik, ez? Eta, nik erreklamatzen dena pixka bat da, niretzat hain interesgarria da, Eriberriko, Santa Brigidako astotxoa, guztiz pikasianoa dena, ez? Begi horrekin, italiar estilo margo hauek bezala, ez? Bueno, guain, pasako gea pixkat
zenbatzeaz, ikustea zenbat margo kopuru zeuden. Ez di zenbaki oso zehatzak, zehatikan urrengo urtetan gehiago hartuko dira seguro, baina guztira 63 margo kontatu ditut. Eta 63 margoietatik 37 mendean egin ziren. Nafarrosoan, 63 margoiek izango ziren Nafarroako erdiaroko horma margo guztiak. Eta 37 horiek 14 mendean egin zirenak. Hoietatik, 37 horietatik 10 datatuta daude Carlos Bigarrenaren erregealdian. Orduan ikusten dugu kopuru handi bat, eta hemendik ateratzen dugu konklusioa, izurrite beltzaren ondorioz edo krisialdiaren ondorioz, ez zen egon eten bat margolaritzan. Jarraitu zuen margolaritzaren arteak edo artisautzak aurrera. Eta nola azaltzen dugu? Dokumentazioa iritsi zaizkigun Nafar margolarien izenak eta lanak aztertzen, ez? Izen hauek ezagunak dira aditu artean, baina igual ez dira ikertu denak aldi berean. Zerrendan ikusten dugu lehenengoa Jon Oliver dela, Jon Oliver famatu hau, eta, periodo oso luzea dauka, lanak egiten ikusten dezuten bezala, baina gero, interesatzen zaizkit bigarren mailako deritzen zaion, margolari horiek, ez? Roke aparte ez, ditugu Iruñan margolari asko. Pedro Sorrotxo bezala, Pere de Eugi, Martínez de Sangüesa, Pero Pérez de Arrieta, López de Urdanís, Fernando de Pamplona, guztira 14. Eta 14 horietatik bakarrik bat da atzerritarra. Guillem de Bayona deritzaiona, Baionakoa. Urrengo erregealdian, Carlos Hirugarrenean erregealdian, hor etortzen diela margolari atzerritarrak. Baina garai honetan denak nafarrak die. Eta hau izango zen Iruñako eskola famatu hau, izen abizenekin. Eta, Euskal Herriko Unibertsitatean gaudenez, garrantzitsua iruditzen zait esatea, margolari hauek nafarraz izateaz gain, Monteanoren ikerketa jarraitzen, euskaldunak izango ziren. Orduan, daukagu hemen zerrenda euskaldun margolari zerrenda interesgarri bat. Eta, zaizkigu lan sinatuak iritsi. Oliver, Roque eta Martineten lanez aparte. Sinatuak zeuden, jatorriz, baina bakarrik 3 iritsi zaizkigu sinadurakin. Baina hala ere, dokumentazioan babestua, hipotetizatu dezakegu, adibidez, zein, 2 margolari artetako erretaulu hau, gaur egun menaken dagona, Bartzelonako museoan, Museo Nacional de Arte de Katalunian, igual 2 margolari proposatu ditzakegu. Eta ikusten dezuten bezala, estilistikoki ez dira Oliverren margoak bezala hain aurreratuak, baina materialki, urrea erabiltzen da, eta irudi dotoreak dira, eta, bere xarma eta bere interes potentea badaukate, ez dira berriro, ez dira lehenengo mailako margoak, baina duerdik gabe bere interesa dute. Oain pasa gaitezen margolaritza teknikara. Azkeneko 20 urteetan, Nafar gobernuko instituzioak, Printzipe de Viana tartean, eta Iruñako Elizbarrutia ere, sistematikoki horma margo berri guztiak aztertu ditu, deskubritzen zirenak. Landaremuko eliz hauetan. 20 informe txosten, restaurazio txosten daude guztira, eta haien artean 13 laboratorio analisi egin dira. Pigmentuak lagin bezala hartzen, pigmentuen laginak hartzen, eta Madrileko laboratorio ezberdinetara bidaltzen aztertzera izateko, pigmentu hauek. Honek informazio oso aberatsa, baina egia esana subjektiboa ematen digu, zergatikan hemen erakutsiko duen datuak dira errestauradoreak hautatu dituzten pigmentuak. Orduan ez daude pigmentu guztiak. Baina hala ere uste dut hemen 13. mende eta 14. mende arteko historia pigmentu interesgarri bat
isladatzen dela. Bueno, bai, 13. mendean barkatu. Argi geratzen da, kolore beroen, gorrien eta horien, baita beltzen, erabilera bat eta dominantzia bat dagola, Eta urdina, hemen indigo, kolore pigmentua izango zena, ia desagertuta dagoena. Eta gama kromatiko hau erromanikoko estiloarekin bat egiten du, Aldiz, 14. mendean, Iruñako eskolan eta katedralean, urdin kolorea gogor sartzen da, batez ere azurita pigmentua. De repente, daukagu azurita 12%. Bueno, lagin hau, Iruñako klaustrotakoa eta Iruñako eskolakoa. Eta azkenik, 3 eliz herrikoietan bakarrik, tesi honen ikergai, azuritaren presentzia 16% iristen da. Eta, Azantzako elizan ikusteet baita azurita dagoela, orduan, izango zen, eliz bakoitzean, tesi honetan ikartu ditudan sakon eliz bakoitzean, azurita aurkitzen da. Berriro, datu subjektiboak dira, baina oso interesgarriak. Horrela, urrengo galdera, merkea altzen azurita. 1388ko Kontos kamerako dokumentu batzuetan tuterako jauregiko margoak egiteko, zerrenda, erosketa zerrenda, iritsi zaigu, kasunetan Zaragozako merkatuan. Eta, horko kopuruak pasa ditut guztirak dineros, deritzon kontu txamponara. Horrela, ikusten dugu nola pigmentu garestia zen, diferentzia handiakin, azul de acre deitzen zena, edo lapislazuli. Zen Afganistanetik datorren pigmentua oso preziatua erdiaroan, eta adibidez Santiagoko Portiko de la Gloria lapislazulekin dago margotua. Orduan zen, diferentzia handiakin kolore garestiena. Baina urrengoa oso urruti, urrengoa da azul de Alemania. Azurita. Hau da, hau izango zen Europako meategietan aurkitzen den azurita. Arazoa da, zenini, pintore sienez famatuak, esaten dula, azurita Sienako eta Alemaniako, horregatik handeitzen dute, azul Alemania, meategietan aurkitzen zela bakarrik. Eta konparatu dezakegu azuritaren prezioa, 27 diru, beste prezio batzukin, konparazio pixkatoi oso handia da, baina, adibidez, Miranda de Argako gazteluaren konponketa karez betetzen, 2000 diru kostatu zuen, eta hor, Martin Pérez de Solchaga, gero itzuliko gara, pertsona honetara, soldata, erregaren aholkurari bezala, 145 florin, ikusten dezute zenbat diru. Eta ikusten dugu, zeinek altzuen, 32 gramo azurita erosi. Hortikan, tesi honetan galdera hau asko izan dut, Nondikan lortzen zuten, hainbeste azurita garaiko nafarrek, zeren eta Alemaniatik edo Sienatik importatu behar baldin bazuten, dirutza bat izango zen, eta komplikatua, eta batez ere eristaineko basaelizako horma guztiak azuritaz guztiz kubritzeko, lan ekonomiko potentea da, Karga ekonomiko esan nahi dut potentea. Galdera honen erantzuna, da 1340an koroak bidaltzen du, Nafarroko koroak bidaltzen du, Iruñako margolari bat, Pere de Ugi, zilar, kobre eta azurita bila, Urrobiko meategietara, Hartze Baiaran, Prepirineotan. Eta hemen ikusten dezute, Pero de Ugi, Pictori Pampilonensi,
Imina Regis de Urrobi, Magister, eta hor Azurum bi aldiz agertzen da, Azurum, Cuprum eta Argentum. Orduan, margola, eta hau garrantzitsua da, ez dute mehatzaile bat bidaltzen, baizik eta margolari bat bidaltzen dute, Iruñako margolari hau, azuritaren, zilarraren eta kobraren bila. Bat, oraindik juten baldin bada Urrobira, aurkitzen du azurita ugari, argazkietan eta nire eskuetan adibidez ikusten duzuten bezala. Mugeta Morenok, Harri Bitxi honi buruz ja abisuta zuen bere garaian, eta baita aztertu zuen ze urteetan erabili zen meategi hau. Eta hemen dituzuen urte hauek, ikusi dugun bezala, koinziditzen dute nafar margolarien ekintzekin, eta baita ere azuritaren agerpenakin horma margo horietan, grafiko horietan. Orduan, kronologia bera da. Hau ez du esan nahi, kanpotik ikusi ez dugun bezala ez zutela ekartzen erosten azurita, baina, azurita ukitzea Pirineotan laguntzen zuen seguro. Hainbeste urdin kolore aurkitzea, ez da arrunta, nire ustez, Europako eliza herrikoietan, non gorri koloreak, oksido ferroso, eta kare txurikapa baten gainean margotzea izaten da errekurtso arrunt eta merkeena. Hemen Araban Alaizako elizan ikusten den bezala. Baina ikusi dugun bezala Nafarroan 3 faktore bat egin zuten. Noblezia bat patroi bezala egiten, diruakin, errekurtsoekin, margolari kopuru desente eta materialak hor bertan Nafarroan zeuden. Horrela, erantzun dezakegu zergatikan zeuden hainbeste horma margo garai honetakoak Nafarroako landa eremuan. Eta logikoki urdinak balore simboliko bat dauka ere. Nire ikerketan, zehar 3 programa ikonografiko mota aztertu ditut. Gaur hitz egingo dut bakarrik Basa Elizei buruz eta Eliz herrikoietai buruz, besteekin konparatuta, beste 2 hauekin konparatuta, badirudi Eliz herrikoiak guztiz margotzen ziela. Eta adibidez, katedraleko kaustoak ez daude guztiz margotuta, Iruñako katedralekoak, orduan. Hau, ideia importante bat da, ez? Erdiaroan, arkitektura guztia ez zegoen guztiz margotuta. Igual, pigmentu merke batzu, kareakin bai, babestuta kareakin, baina dena ez zen guztiz margotzen. Eta Eliz herrikoietan bai aurkitu dut, hormak oso margotuta zeudela, edo guztiz margotuta zeudela katedralekin konparatuta. Programa ikonografiko hauen artean, labur ibiltzen, aurkitu dut dinamika axial bat Nafarroako eliza hauetan. Hau da, iparraldeko hormak, eszena hagiografikoz eta salbatzaiez beteta agertzen dira, eta hegoaldeko hormak, kontran, aldiz, infernuko irudiz beteta. Adibidez, hemen famatua den Arabako Gazeoko elizan, Nafarroan Eristain, Ardanaz eta Ekaien. Agertzen da, dibizio axial hau deitu dudan bezala, ez? Eta, ikusten dugu, garaiko literaturan, hau, ikusten ditugu erreferentziak baita irudi hauek dibizio bakiera axial honei buruz, ez? Nun aldi leku batean zerua agertzen da margotuta eta beste aldean infernua. Hemen, azurita kolorearen sarrera errez bat edukitzea oso erabilgarria izango zen, zeren eta urdin koloreak ematen zien aukera horma hauek eta azkenean eliza, infernua eta zeruaren artean banatzeko. Gorri koloreak berriro, oksido ferrosoa izanez,
askoz errezagoa zen lortzeko, eta ez du problema logistiko planteatzen, ez? Baina, bueno, orduan kolore horren sarrera erresten du, dudari gabe. Olako margo ezberdinak edo dibisio hau sortzea. Adibidez, Ardana zen, nun oso argi iparraldeko gangaren sekzioa emakume zainduz beteta dago, eta hegoaldeko horma deabruz eta infernuko zigorrez josia. Bueno, hala ere hau ez da berria, ez? 13. mendetik aurrera Nafarrek irudi hau ikusten zuten, Tuterako infernuko epaieko portada, eta 15. mendean irakutsi duen bezala François Villon poeta frantsesak horrela ere deskribatzen zuen bere garaiko eliza bat, ez? Orduan, Nafarroan bai bakarra dena da agian pigmentu horren bazuritaren lortzearen errestasuna. Bueno, hemen irudi batzuk delineatu ditudanak Ardanazeko margoei buruz, ikusten dena dibisio argi eta garbi, eta nun hegoaldeko horman zena infernal horiek daudela, eta infernuko zena horiek asko galduta, baina, bueno, oraindik nabaritzen di, eta iparraldeko horman handere zaindu horiek, ez? Gazeon baita aurkitzen ditugunak, baina sekzio honetan armarri honen alboan ikusiko dugu ezena kurioso bat aurkituko dugula. Bueno, hemen menologioa, egutegia, arkofajoiaren barruan. Eta, bueno, kuriosoa da baita aurkitzea nola Ardana zen, 1376eko su edo libro de fuegos jarraitzen, herri honetan denak biztanle guztiak nekazariak ziren, ez zeuden jautxorik. Hori interesgarria da. Eta aldaretik hurbilago aurkitzen ditugu dama hauen irudi hau. Haien artean, dokumentazioaren bidez, lehenengo armarriak identifikatzen, Mikel Zuzak identifikatu zizun armarri hauek, baina nik bilatzen informazioa familia honi buruz, Grezi buruz, agertzen da Petra de Grez, zela Carlos de Beaumonten inudea, hau da, Luis de Ebreux, printzipe eta errege ordearen semearen inudea. Eta agertzen dira irudi hauek, ez? Hiru dama noble edo hauen, ez? Irudiak, eta nik proposatu dut, seguru aski data bat, Luis de Ebreuren erregaldia, eta Petra de Grezen, agian matronazgoa, kasu honetan. Eta, guain, aurkezpenaren azkeneko txampan, azkar, pasako gera Eristaineko basoelizako margoak aztertzera. Seguru aski Nafarroako landa eremu osoan dagoen margo multzo aberatsena, ez hainbeste margoengatik, baina bai zeinbat informazio agertu den margo hauen inguruan. Lehenengo, Eristaineko lekua Soltxagarriaren hegoaldean dago, eta Iruñatik 20 kilometrora, Orba baiaran, eta osatzen dute Palazio de Armeria ditzen dena, jauregia, eta Eliza, Basa Eliza, kasu honetan. Basa Eliza oso zaharra da, 10. mendean data jarri dute, bakarrik iparraldeko eta hegoaldeko hormena. Absidea erromanikoa da. Hau da, 12 bukaera edo 13. mendekoa. Interesgarria da, 1954ean indusketa arkeologiko bat egin zela. Nun presbiterio alboan 3 hilobi agertu ziren.
ipar eta hegoaldeko hormetatik hurbil. Bueno, hor, hilobi horietan, bi txanpon hauek, ikusten dituzun bi txanpon hauek agertu ziren, eta horrekin badakigu ze datetan erabili ziren zehazki hilobi hauek, ez? Erdiaro berantiarrean. Eta arkeologoak iritsi ziren konklusiora, hilobi hauek eliz barruan dauden hilobiak jauregiko jauntxoak erabiltzen zituztela eta eliz inguruan zeuden hilobiak elizatik kanpo nekazariak. Lekuko nekazariak. Hau da, hau izango zen panteoi familiar antzeko bat bezala. Gauza, baita ere arrunta hemengo elizetan. Bueno, irudi heraldikoak ugariak dira eristainen. Lehenengo hilobien gainean, argazki honetan ikusi ditzakezue gaur egunez, zeratikan mugitu zituzten lekutik, 3 armarri eta 16 eta 17 mendekoak. Eta jauregiaren jabekoak, hau da, Eristain eta Soltxaga familiak. Eta jauregian aldiz, ezkutu berdinak, armarri barkatu berdinak aurkitzen ditugu. Ja 15 mendeko armarria. Eta armerian liburua, bueno, ja jabeak identifikatzen ditugu. Soltxaga familia, Soltxagatarrak. Eta kontos sekzioan eta artxibotan informazioa bilatzen, deskubritzen dugu, adibidez, 1376eko libro de fogos famatu honetan, zerrenda guztia zein bizi zen Eristainen. Eta haien artean, agertzen da Don Martín Pérez de Soltxaga, lehenengo hau izango zen. Eta berriro 78an, berriro agertzen da, eta, bueno, bere familiakideak, ez? Martín Pérez de Soltxaga hau, hemen ingelesez dago, baina, bueno, ikusten da, Carlos Bigarrenaren erregaldian izaten du, igoera, Nafar administrazio barruan igoera oso nabaria. 59an, Carlos erregea izatean, notario bezala aurkitzen dugu, gero korteko alkate, osea, epai bat bezala, eta 74an, korteko alkate, eta erregearen aholkulari gisa agertzen da ere. Orduan figura oso potente bat. Beste aldetik, bere anaia, Pedro Aibar Pérez de Soltxaga, eskudero bezala agertzen da, eta, bueno, Santakarako gaztelu importante bat, Nafarroan, tenente bezala agertzen da, zaindari bezala, hobeto esana, eta 78an, hau oso interesgarria iruditu zait, Gasteizen aurkitzen dugu. Osea, 3 mesnageroekin, bera da zaldun bat, Nafarroako reinuak bidaltzen duen zaldun bat, Arabako lautada kontrolatzeko Gaztelako gerrate zibil horren barruan. Eta urte uda horretan, Carlos Bigarrenak aguraingo foruetan zin egiten du, ez? Orduan, segurazki Pedro Aibar de Soltxaga agurain inguruan zegoen, eta hau da, Gazeoko margoak ikusi alzitun. Bueno, Eristaineko margoi buruz, ikusten dizuten nola agertu ziren, nola zeuden 20. mendean, guztiz tapatuta karearekin, eta 81an aurkitu zituzten margoak, ez? Eta 14. mendeko erdialdekoak, ikusi ditugunak, kronologia estilistiko hau, ez? Margo herriko hauek. Eta oso galduta daude margoak. Kontuan hartu behar da, azurita kolorea malakita bihurtu da, hemen ikusiko dezute, gero, nola urdina berde bilakatzen den, oksidazioarekin, txuria beltza bilakatu da, baita oksidazioarekin, eta beltzak sekon margotuta zeuden pigmentuak erori dira. Orduan, margoak ematen dute argazki negatibo bat, ez? Beste gauza bat baino gehiago. Orduan horretarako, metodologian hemen bakarrik esan, argazkilaritza filtro batzuk erabilitu dela,
eszenak hobeto irakurtzeko, bestela oso zaila da. Bueno, hemen margoen kokapena, egia da ipar eta hego hormetan margoak zeudela, baina 80ko hamarkadan dirudienez interbentzio ez kontrolatu batean herriko jendeak suntsitu zituztela. Eta bakarrikan abside inguruan eta presbiteri inguruan kontserbatzen dira margoak. Bueno, identifikatu detailer bat, horietako margoen estilo berdinakoak dira, orduan, segurazki horieta justu hor bako baiara berdinen dago, orduan, margolari berdina izango zen. Eta, guain egingo dut oso azkar, irakurketa irudien pixkat analisi bat, ikonografiko azkar bat, nun absidean, kontxa absidealean, aurkitzen dugu Maiestas Domini eta tetramorfos bat gangan, ez? Hau interesgarria da zegatikan garai honetarako gotiko sakon batean, irudia oso retardatarioa da, oso antzinakoa da. Eta adibidez Gazeon aurkitzen dugu Trinidadea, ez? Askoz gauza ikonografia askoz modernago bat. Hau interesgarria da, ez? Hautaketa hau egitea ikonografikoki. Bueno, Ama Birjin bat dago, gaur egun Iruñan dagona, eta gaur kopia bat daukagu. Eta Soltxagetarren errukien eta otoitzen helburu izango zen, ez, irudi hau. Hortikan, Kalbariora. Presbiterioko sekzioan hemen agertzen den Kalbario da, eta Gazeoko Kalbarioarekin antza handia dauka eta esatearren identikoa dela. Figuren eta konposizioaren disposizioa. Bai, eristainen aurkitzen ditugu beste bi figura, eliz katolikoa eta sinagoa, baina hortaz aparte irudia oso antzekoa da, eta horregatik jarri ditut eristainen oso galduta dauden figurak, aldatu ditut Gazeoko figurekiko. Hala ere, Gazeoko eta eristaineko margolariak ez dira berdinak. Bi margolari ezberdin dira. Bueno, gero, kruzifixioaren eta kalbarioaren azpian la resurrección de los muertos deritzona, ez? Mateoren evangelioa hilen erresurrekzioa, kristau doktrinaren zutabe. Eta gero, pasatzen hego hormara, nun agertzen diren infernuko eszena 3 maila ezberdinetan ebakiak, ez? Lehenengo, Gabriel Aingeruak eta Ez Miguel, bultzatzen ditu kondenatu ugari, kondizio ugaritakoak, erregeak, gotzainak, zuzenean infernura, Lucifer, hemen dago itxoiten, ez? Kondenatu hauei. Trono batean itxoita, ez? Infernuko errege. Bigarren mailan, kondenatu talde berdina, Lebiatanak iresten ditu, hemen oso zaila izan da identifikatzea, baina hemen dago, Gazeon bezala. Eta hemen irudiak hain galduta dago, filtroak erabili izan behar ditut. Eta azkenik kondenatuak infernuko lapikora iristen dira. Tuteran eta Gazeon bezalaxe. Hemen ikonografia buruz, pekatarien artean, luxuria, avarizia daude pekatarien artean, ez? Luxuria, avarizia, bi horiek. Eta, baita de aburu horiek ikonografia oso aberatsa dute, baina hemen ez ditugu aztertuko. Justu, ziklo honen gainean, ikertuta zegoena, infernuko ziklo hau, beti ziklo infernalak, interes gehiago sortzen dute, ez? Baina oso interesgarri izan da identifikatzea San Joaquin eta Santa Anaren ziklo oso kompleto bat, ez? 5 eszenakoa guztira, eta San Joaquinen historiak, agiografiak 3 eszena ditu. Hau izango zen San Joaquinen garai honetako ziklo aberatsena Nafarroan, eta, penintxula Iberikoan baita potente bat. Ziklo potente bat. Hemen ikusten duzute eszena interesgarri bat, nunden Joaquinen kanporatzea, Joaquin da
Ama Birjinaren aita, orduan, Joakinen kanporatzea Jerusalengo templotik, ez? Jerusalengo gotzainak edo apaiz nagusiak kanporatzen du, zegatik Joakin oso, zaharra da, eta ezin du seme-alabarik izan, eta hor dago miraria, ez? Maria jaiotzen dela, ez? Eta, hemen ikusten dezute, Nafarroan nola Giotok nola representatzen duen, txapel honekin, eta Nafarroan koro batekin representatu du apaiz, Jerusalengo apaiz nagusia. Orduan, ezen hau identifikatzea komplikatua izan da, baina seguro da hori San Joakinen arkeografia dela. Eta, bukatzearren, justu Soltxagatarren hilobien gainean aingeru hauek agertzen dira. Ez dakit ondo ikusten den, baina dira aingeru batzuk, gurutze luze batzuk eramaten dituztenak, hemengoa bezala, eta, daude justu arko triunfal honen barruan, margotuak, justu Soltxagetarren hilobien gainean. Aingeru batzuk gurutze prozesionalekin aldarerantz bidean. Ehorzketa baten parte bezala. Horregatikan deitu ditut eristaineko margoak, margo funerarioak. Soltxagatarren panteoia edertzen dituztenak. Eta pixkat funtzio horrekin eginak. Ez dira margo, nire ustez ez dira margo bakarrik katekitikoak, edo erakusteko kristau doktrina, baita ere funtzio funerarioi daukate. Eta azkenik gure laguna eristaineko Basa jauna. Da figura handiena, elizan, oso nabarmena, hemen ikusten dezute, arku triunfalaren kanpoan dagona oso handia, eta da gizon aurpegi bizardun bat, bere bizarretatik bi monstro txakur bezalakoak ateratzen direnak, eta txakurra hauetatik girnalda edo erro antzeko batzuk, erraldoiak ateratzen direnak, eta lurreraino iristen direnak. Orain arte esan da hau margo erromaniko bat zela. Estiloa guztiz ezberdinekoa da, eta katalogatu dezakegu horma margo gorri bat bezala, dudari gabe. Dago margotua kare kaparen gainean. Beste margoak ez daude pigmentu hauekin eginak eta teknika honekin eginak. Orduan horregatik pentsatu da, hau margo oso antzinakoa zela. Baina ere sorpresa izan da, gazeon berdina daukagula. Justu leku berdinean, ez da arku tipologia berdina, baina zutabe barruan margotua dago, baita monstruo antzeko hau, aurpegi antzeko hau, eta hortikan ateatzen dira sustrai hoi, erro handi hoiek, eta erro hoietatikan, agatzen den, jazta. Mahats antzeko batzuk, edo, puntu beltz antzeko batzuk ateatzen dira, Azten dira. Eristainen berdina daukagu. Orduan, eristaineko figura Basa jauna deitzen dute horba baiarakoak, eta niri iruditu zait kalifikazio politx bat, zegatikan Greenman hitza itzultzeko euskerara, iruditu zait egokia zela, justu hori dela Basa jaun bat. Basoko jaun bat. Ez mitologikoki, euskal mitologiarekin erlaziorik ez, baizik eta itzulpen hori egitea. Greenman hitzetik. Eta gazeon baldin badaukagu, eristainekoa ez dago hain bakarrik, ez da hain bakarra. Hemendikan simbolismoa interpretatzea beste gauza bada, eta gauza komplikatu bat, dudari gabe.
Bueno, Eristain da Soltxagatarren oinetxea. Solar de los Soltxaga. Eta niretzat, hileta zona bat, dudari gabe, eta margo hauek egokitzen dute, ez? Hileta funtzio hori. Hilobiak horrela infernu eta zeru simbolikoen tartean kokatzen dira. Kultura honetaz, dokumentazioa eta literatura ikusi dugu badagoela, eta, bueno, erdiaroko udazkeneko kulturaren parte da dudari gabe, ez? Bueno, Eristain bukatzeko, eta ja, konferentzia bukatzeko, Medieval Academy of Americaren babesarekin gai izan gera ilustrazio bat sortzeko, nun nire ustez, nire hipotesian, Eristaineko elizan, 1375 margo hauek ja bukatuta edo egongo ziren, ez? Eta Pedro Aibar de Soltxaga mesnaderoa ja hilda zegon urte honetan, eta bueno, bere horzketa igual prestatzeko edo egokitzeko sortu ziren. Mesnadero hau, esan dudan bezala, Gasteizen egon zen, eta seguraski Gazeotik pasa zen, eta gian seguraski Gazeoko margoak ikusi zituen. Eta beno, ja ondorio nagusiak bezala, bukatzeko, Carlos Bigarren erregealdian, izurrite gerra eta krisi ekonomiko sakonak egon arren, ez da margolaritzaren artisautzaren, ez da desagertzen. Elizerrikoi eta basa eliza asko edertu ziren izurrite ostean, noblezia berri batek bultzatua. Zentzu honetan, kontekstu hau antzekotasun handiak ditu Florentzia eta Sienako izurrite ondorengo margolaritzarekin. Hiri hauetan jente nuova deritzon elite bat, hain zuzen administradoreak eta poterea iritsi berri zen elite bat, izurritearen hildakoak sustituitzeko, margolaritzaren artea bereziki babestu zuten, irudi devozionalen bila. Bueno, eta ni oraingoz izan naiz gai lau eliz sakonean ikertzeko. Margo horma asko geratzen dira Nafarroan, eta ez daude arte historiadore nire ustez, eta ez daude arte historiadore nahiko den ondare guzti hau behar den bezala ikertzeko. Bueno, hemen ideia bat, arte historiako ikasleak baldin badaude hemen, areto honetan, gai honetan murgiltzeko. Eta hori izango zen dena, mila esker. Zuri. Primera. Bai. Bale, eskerrik asko Eneko. Zuritzaldeagatik eta galderarik badago publikoan Enekori Enekok aurkeztutako hitzaldian inguruko galderarik badago? Edo iruzkinik edo? Baina. Sartuko naiz galdera bat egiten. Ondo ateratzen zaidan galdera. Oso interesgarria egiten duzun parekotasun hori, ez? Gazeo eta Ertain da, ez? Eristain, parte. Eta, claro, nik esaten duzu Pedro Aibar Soltxaga. Aibar Soltxaga hau egon zela Gasteizen buruan, Salvatierra, Gurenetik pasatu zela, eta horre Gazeo ikusi zuela, eta gero Gazeoko eredu hori zuela bere hilobira edo, ez? Mausoleo. Ne hipotesia da, hori noski ez dago dokumentaziorik zehazteko. Eta hori, bitzen zaitu zo interesgarria. Nire galdera da, Arabako lautan ezagutzen dugu Gazeoren kasua, baina ezagutzen dugu kasu hau orain arte irandu duelako. Baina garai hartan, suposatzen dut, ez zela
bakarra izango, agurain gertu izango zuen, eta ordurako oraindik eliz gotikoak ez ziren eraiki, eta egongo ziren Romaniko asko. romaniko asko, eta Garai gotikoan margotuak. Gazeo edo beste 10 edo antzeko izango ziren, agian Seguro. inguruan, eta Bai. orduan, izan zitekeen gazeo, edo ez bakarrik gazeo, izan zitekeen... Bueno, ja, karo, seguro, bai. Baina, bueno, eske, gazeo eta aristaineko antzekotasunak dien sakonak. Claro. Eske, nik ez dago azalpenik, eta nik logikoki azalpen bat proposatu dut. Osea, dokumentazioak ez du laguntzen, ez? Baina, bueno, niri beti interesgarria iruditzen zait, hipotesi bat proposatzea, eta hobeto ez proposatzea baino, ez? Bai, nire buruan. Bai, a ber. Eta seguru zaude, orduan, eta zuentzako, historiarientzako, ez, arte historiarientzako, oso garbi dago eredua zela gazeo eta ez alderantziz. Eta nola gazeon suertatu ziren motibo horiek edo... A ber, ni ez nahi sartu gazeo sakonen ikertzea. Zeratikan gazeo data jarri zuten estilistikoki Josep Gidiolek, eta bueno, nire ustez oso ondo jarrita dago data, 1325 eta 1350 artean margoak, baina da data estilistiko bat. Eta data estilistikoekin kontu handia. Osea, ez daukagu dokumentazioa, ez ezer, soportatzen babesten gazeoko margoak garai honetan egin zirela. Baina, karo, ni jarraitu dut, ontzat eman dut data hau, eta ez nahi sartu gazeoko sakonean ikertzea ez daukaten morarik, ez? Eta, bueno, ontzat eman da, pentsatzen dut, lehenengo gazeoko margoak egin zirela, eta gero eristainekoak. Eta ordurako, Jon Oliver bazegoen Iruñan... Bai, Jon Oliver 1330an iristen da, Nafarroara, gutxi gora bera. Estilo askoz aurreratuago batekin, Hoi da. Europatik datorren, batez ere Frantziatik, Toulouse eta Ingalaterra hegoaldetik datorren estiloa ekartzera, ja zegoen Nafarroan, baina berak ekartzen du azkeneko moda, esatearren. Eskerrik asko. Beste galderarik? Bai. Lehenengo eta behin eskerrak ematea, ze oso hitzaldi interesgarria eta danontzako ulergarria izen da. Posten naiz. Nire kasuan, artean inguruan, ez da nire gaia eta ez dakit asko, baina, nik noblesian inguruan iten dut la, gitxi gora bera, Eta nire galdera esan apurbei jakiteko, nik suposatzen dut, honek elizak zuke ikertetuen da zuzenak, dauzela relazionatuta noblesian patronazoakin, eta orduan, igual galdera oso arraroa da, bai, ea dakizunzuk olako artea arkitektura edo eraikin zibiletan ere ikusten dan, edo bakarrik elizetara dagon mugatuta edo... Bai, osea, jauregiak margotzen ziren. Horra, adibidez dago Joseba Asinoren tesia, berak aztertu ditu Nafarroako jauregi Palazio Armerias ditzen direnak, eta margotuta zeuden. Eta batez ere, kapaz de cal, izen arruntena eta normalena, orduan guri itxi zaigu erdiaroko eraikinen irudi guztiz iluna. Baina guztiz iluna, osea, eraikinak txuriz mergatuta zauden, karearekin gutxienez, eta batez ere barrualdetan, eta orduan eliz erromaniko eta arkitektura gotiko bai erromaniko askok oso argitsuak ziren. Orduan, karekapa hoi seguro. Gero, irudi koloretsuak eta irudi bai profanoak edo, osea, geometriaretik aurretik, ez? Esan nahi dut, eszena ezberdinak, bibliakoak edo profanoak,
Ba, hoi depende, ez? Hoi dirua behar zenun hoi egiteko, kanpaina, hoi margolaritza batzuk hoi kontratatzeko hoi egiteko. Baina, bueno, ba, hor zeuden, eta adibidez, zure galdera erantzuten, alaizako eliza daukagu. Osea, hor daukagu, programa ikonografiko bat, nun margoak ez dute zerikusirik margo kristau, osea, programa kristau normal batekin, ez? Osea, gaztelu bat daukagu gangan, gaztelu baten setioa ganga erdian, guztiz bakarra da, nik ez dut inon ikusi. Orduan, bai, margotzen ziren. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste galderarik, Bueno, eneko eskerrik asko eman diguzun itzaliagatik. Nik galderatxo bat dut, artista atzerritarren inguruan. Esan duzu 14. mendean Jon Oliver dagoela eta gero besteak iruñarrak direla, bat izan ezik, ez, Guillem Baionakoa. Galetu nahi nizun, 14. mendean badaude atzerritar gehiago? Esan duzu gero beste, ez dakiz Margolariak? Bai, bueno, artistak eta zehazki margolariak. 14. mendean, bai. Bigarren erdialdean esan duzu igual hor. Bai, baina margolaritzan bakarrikan zentratuta, Baina badaude atzerritarrak? Baina margolariak edo artistak. Bueno, zuk margolaritza ikasi duzunez, margoa, osea, hori, badituzu artisten erregistroak eta ez, baina, margolarienak? kuriosoki, osea, datu dokumental gehien daukagun garaia, da Carlos Hirugarrenaren garaia, baina bere gaiko hormamargoak ez dira itxi. Zeratik, gehienak Oliteko, Tatafaiako jauregietan zeuden. Orduan, bai, adibidez, Enrique Estecomp Zaragozatarra, Zaragozako margolaria, ekartzen du. Bere erregealdia hasi bezain laster, Carlos Hirugarrenak ekartzen ditu kanpoko margolariak. Bai. Kanpokoak Zaragozakoa, esan nahi duzu? Edo... Eta baita internazionalak, baita Vale. frantsesak, eta guain ez dut zerrenda buruz gogoratzen, baina bai. Vale, eta frantses hoien izenak dakizkigu eta badakigu Bai. nongotarrak ziren? Bai, zergatik askotan... Toulousekoak edo nizarrakit Pikardiakoak... Afiliazioa agertzen da, bai. Eta guain nik jarri ditut margolari nagusiak, baina bai, gogoratzen naiz, laguntzaile asko agertzen direla, garai honetan, eta laguntzaile horietako bat kanpotarra da. Carlos Bigarrenaren garaian, baina ez da agertzen margolari nagusi bezala. Osea, hauek izango ziren taller baten buru. Osea, agertzen dira como pintor. Eta hoi ja, no, es como balletitza asko agertzen da, ez, frantsesez. Laguntzaile gisa ez, margolariek dira. Eta beste gauza bat ez du da komentatu, dokumentazio asko daukagu, margolari ezberdin hauek haien artean lan egitea, proiektu bakar batean. Bai, eta beste galderatxo bat horren inguruan. Nabaritzen da zerbaitetan nongotarrak diren? Diot igual ereduetan, ze igual erromanikoan eredu guztiak oso europarrak dira, ez? Europa osoan eredu berberak erabiltzen dira. Baina 14. mendetik aurrera hasten dira eskola nazionalak egiten, eta nabaritzen da, igual, eragin italiarra, eragin frantsesa, eragin frantsesa iparraldekoa edo hegoaldekoa edo nabaritzen da horrelakorik Nafarroako horma pinturan, badakizu? Ze, klar, hoia da oso fin egitea, baina horregatik... Nafarroako, hori zen, etorkizuneko ikerketa bat egiteko, bai. Nik aurkitu dut, bai, ikonografia profanoak, bai, adibidez, Eristaineko Basa Jaunau, Aizpunen baita dago bizardun gizaki bat, baina, bueno, deabruekin inguruan, eta olako ikonografia profanoa bai aurkitu dut, eta elizen leku oso nabarietan, ez? Adibidez, Aizpunekoa dago leio erromanikoaren barruan margotuta justu aldarearen aurrean, atzean barkatu, orduan oso nabarmena da, baina hortikan esatera, eske nik ez, hemen dago, Aizpuneko izaki hau, ez? Hortikan esatera Nafarroako estiloa dela ez naiz jarri hortan. Eske hortan oso aditua izan behartzea, oso aditua. Eta Europako margolaritza guztia jakin behar dezu da hortikan. Bai, eta pinturak onak izan behar dire, ere, zeka pintura herrikoietan
ereduak nongotarrak diren hori ere, ez da. Bueno, hor igual estilo herrikoi bat hori identifikatu dezakezu, hori interesgarri izango zen, bai. Ja. Mhm. Bueno, listo, eskerrik asko. Ni ere ados Vale, nago, zen. badaukagula ondare pila eta arte historialari gutxi. Bai. Hortan ados gaude. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Vale, eskerrik asko. Beste galderarik, publikoan artean? No, norbaitik, zer pentsatzen baldin badu, eta tarte hortan ni baitut pare bat, baina oso oinarrizkoak dira. Aprobetxatuko dut hau, divulgaziozko hitzaldiak direla, nire artearen historian inguruko jakintasuna aitortzeko, puntu batzutan eta oinarrizko galdera batzuk egiteko behintzat. Komentatu zuen, Basa jauna esan duzula, gorriz margoztuta zegona, justo kareharrian gainean. Vale, zein da berez ikertu dituzun margolanak margozteko erabiltzen zen teknika orokorran? Hau da, esan duzu, ia beti kareharria zegoela, eta kareharrian gainean... Kareharria ez, karea, kal. Bai, baina hori erabiltzen da... Kareharritik ateatako margoa, margoa. Vale. Eta zein da, ez dakit egin galdera? Hemen dago, ez dago fresko margolaritzari, bale? Vale. Osea, da dena teknika mistoa deitzen dena, da fresko mas seko. Osea, lehenengo egiten da, margotzen da, bai, karbonato kalzikoekin, hau da, ura aglutinante erabili bezala, margotzen dira, fondo, kolorezko fondoak, bai, gorria, edo urdina, edo berdea, eta gero, horren gainean, margotzen da, seko teknikarekin, aglutinante ezberdin batekin, hau da, olioa edo tempera, margotzen da kapa honen gainean. Hau da, fresko kapa bate egiten du hormarekin, eta seko kapa horma margoan margotzen da. Orduan, gehatzen da geruza bat, beste geruza bat bezala. Horregatikan, sekoa erori da, sekoekin margotuta dauden margoak erori dira, eta margo guzti horiek ja die marratxoak, osea, delineatzen dituzten figurak, barkatu. Horregatikan hain suntxituak iritsi dira margo hauek, beste gaien batzuengatik, baina izango zen azalpen bat. Adibidez, hemen ditugu zaldun interesgarri batzuk, ez? Oso errestauratu daude margo batzuk dira, oiokikoak, baina beno ikusten ditugu marratxo guzti hauek, beltz guzti hauek, horregatik deitzen da gotiko lineal, ez? Marra linea horregatikan. Eta hoi egongo zen egina seko teknikarekin, adibidez olio edo temperarekin, aglutinatuta margoa, ez? Margo beltza. Eta fondo urdinoi egongo zen ja urarekin aglutinatuta. Vale. Eta osoikoa da, claro, agian zuk ikertu dituzun elizetan ez, baina agian beste batzutan osoikoa da alako saldunak edo nobleak irudikatzea, osea, ez irudikatzea soilik, ez dakit, elementu biblikoak edo zerua edo infernua, eta saldunak eta irudikatzea ohikoa da, alako zure garaian diot. Bai, nik esango nuke baietz. Gauza da, ez zaizkigula iritsi asko. Vale. Zeratikan, pentsatu behar dugu, hau da gauza beldurgarria egoan, ez? 40ko eta 50ko hamarkadan Nafarroan zehazki, egon zen kanpaina instituzional bat, Eliza erromaniko guztiak eta Eliza guztiak pikatzeko, harria ateratzeko. Orduan, karez estalita zeuden, eta suntxitu zituzten kare kapa guzti horiek, ez? Hoi, Nafarroan, edo adibidez, hemen Araban baita gertatu zen, Espainia osoan. Adibidez, Aialako, Kejanako dorrea, oain da gutxi jakindet, 59an Arabako Diputazioko arkitektuak bidalizua, dokumentazioa aurkitu dut, bidaltzen dula suntxitzea, ez? Kare kapa guzti horiek, orduan, Kexanako jauregia txuriz margotuta zegoen guztiz. Oso argitsua zen. Eta guain daukagu sidreria antzeko, antzeko estilo hoi, leku guztietan, litz guztietan, baina hola iritsi zaigu. Orduan, karo, iritsi zaizkigun margoak erretaulu atzeetan agertu dira. Hau da, errenazimenduko edo barrokoko erretauluak babestu dituzte margo hauek. Orduan, erretauluak entzean, agertzen dira margoak. Eta horregatikan eliz oso gutxitan eta eliz herrikoietan eta eliz oso galduetan geratzen dira erdiaroko margoak. Zergatikan
adibidez Peñako dorreko, dago, mendipunta batean dagoen eliza bat, Nafarroan, hor margo guztiak daude. Zeratik, inorrez da igo, hor margo kapa guzti horiek suntxitzea. Ordun, bai, bazeuden. Eta iritsi zaizkigunak dia batez ere zena biblikoak. Adibidez hau da Santa Agatako ziklo bat, soldadu erromatarrak Santa Agata doazte apresatzea, ez? Ordun hor ikusten ditugu 14. mendeko armadura guztiak eta irudi guztiak. Eta hortaz aparte nik pentsatzen dut iparraldeko eta hegoaldeko hormetan Ardanazen bezala, hau da, ez aldarearen inguruan, baizik eta nabearen inguruan, hor irudi, adibidez patroien irudiak egongo ziela Ardanazen bezala. Orduan hor, igual aukituko zen erretratu bat noble batena bere armadurakin, edo igual zibilez jantzita zeinek daki, baina seguraski egongo ziren, bai. Bere armarriarekin eta bere irudi guztiarekin, bai. Pero imaginatzen dut baita ere, alako jokiko irudiren antzera, horiek baita ere, bere, balia daukatela diot, adibidez, garaiko Nafarroako noblezia irudikatze aldera. Hau da, hor, badaukate, 14. mendeko armadura eta guzti hori dana, baina zena bibliko bat irudikatzen ari dira, baina baliogarriak dira alaren ikuste, ez? Hori zuek didazu. Behintzat, ezagutzeko, garai hortako Nafarroko gerrasoman eritzen panoplia adibidez, eta armak, bai. Eta janskerak. Ikusten den bezala, ez? Bai, eta moda eta batez ere nola errepresentatzen ziren haiek gizartearen aurrean, ez? Bai. Eta azken aldera txiki bat daukat oso interesgarria iruditu zait nola azkenean ikusten den, zuk ikertu dituzun garaiko margolanak determinismo puntu batekin heldu behar dela ala behar ezberpizkundera. Eta guztia ikusten da ikuspuntu hori determinista evolutibo batetik eta berez oso interesgarria iruditu zait. Zentzu horretan, lehen aipatu zuzut Urrobi izan dela, bai, Urrobiko mehatik gana 1420an uste dut, bertan bera usten dela. Zer gertatzen da? Agortzen da, edo ez dakigu, edo ja 15. mendean ez da zurita inbeste erabiltzen, edo... Agortzen da. Mugetak ikertu zuen da, zilarra agortzen da, garrantzitsua ez da azuri. Oso azuritarekin, kriston importantzia ematen diot, baina garrantzitsua logikoki zilarra da. Eta zilarra agortzean Carlos Bigarrenak eta kanpaina ugari egiten ditu. Carlos Hirugarrenak 2 edo 3 kanpaina, eta, bi kanpaina, eta agertzen da, eta abandonatzen dute, eta hala ere badaukagu berri bat, Juan Bigarrenarekin, nun zilarra edo urrea agertzen baldin bada, ahaztu dira zilarra dagoela, urre hoi erregearena dena. En plan, por si acaso, si aparece algo, esto es mío. Bai. Eta data horiek ditugu, eta data horiek koinziditzen dute guztiz hoi margo estilo honekin, ez? Bueno, beste galdarik ez badago, solik geratzen zait eskertzea, zure hitzaldi interesgarrigatik, eta hitzaldi sorta honi hasiera ematearren, benetan eskerrik asko, oso interesgarri izan da. Zuei, aukera emateagatik.